Grabatzen ari garen unean gaueko 11:00 6 minutu igaro diren honetan, Atletikek eta Realak San Mames futbol zelaian jokatu duten eSports Ligako 14. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Atletikek bat eta huts irabazi dio Realari, Oian Sanzeten gol baten ostean, eta ondorioz Realak lehengo orain bi aste Bartzelonaren aurka lortutako garaipen horri ezin izan dio beste garaipen batekin jarraipena eman. Gogoratuko dugu, batetik Atletikek Valladoliden aurka berdindu egin zuela Puzelan, Realak berriz Jobe Espainolen aurka jokatu zuen Alicanten, eta bertan huts eta bost irabazi zion. Beno, partidarekin hasi aurretik edo partidarekin sartu aurretik errepasatu ditzagun hamaikakoak. Ernesto Valverde konako 11 jokalari hauen aldeko apustua egin du. Julen Agirrezabala izan da tepean, lauko lerroan atzealdean De Marcos eskuinegaletik, Juri ezkerregaletik, gero hitz egingo dugu Juri Bertxitzeren inguruan, Dani Bibian eta Gerai atzealdearen erdialdean, Ruiz de Galarreta eta Beñat Prados zelai erdian euskarri bikoitza osatuz, erdi puntan Oian Sanzet, eskuinaldetik Iñaki Williams izan da erasoan, ezkerraldetik Nico Williams eta Goian Álvaro Jalo. Reala berriz, lau iru-iruko sistemarekin irten da, Alex Remiro izan da atepean, atzealdean lauko lerroa Jon Mikel Aranburu eskuinegaletik, Javi López ezkerregaletik, Agerde eta Igor Zubeldi atzealdearen erdialdean, euskarri moduan aritu da Martin Zubimendi, Susitxek eta Sergio Gomezek lagundu diote zelai erdian, eta goian ezkerraldetik Barrenetxea, eskuinaldetik Take Kubo eta puntan Mikel Oiartzabal. Beno, partida hasieratik ikusi da zeintzen gidoia, ez apur bat, azkenean Atletikek sekulako presioa egiten du goian, Realak bere izaera hori atera nahi izan du. Egia da, partida hasieran Atletikek izan duela baloia, eta hasiera horretan behintzat zurigorriak eraginkortasun gutxirekin ikusi ditugu, batez ere esango nuke hori Jalo punta horretan Nico Williams saiatzen zen, tarteka Aranbururi izkinongi egiten zion bere abiadura baliatuz, baina gero azken metroetan ezin zuen eraginkortasunik izan. Zelai erdian ere Prados eta Galarreta saiatzen ziren, baina Reala ez dakit kontraerasora ateratzeko imintzioarekin bezala edo ez, eta ez zait iruditzen horrek izan behar zuenik Realaren hasierako planteamendua. Gero egia da lehendabiziko aldiz baloia hartu duenean apur bat ukitzen saiatu direla, berriz ere Martin Zubimendi izan da euskarri alde horretan iparrorratz nagusia baloia ateratzerako garaian. Gaurkoan Lukas Susitxek ez du bere eguna izanez, gaurkoa partida ona zen Lukas Susitxentzat, zelai erdian eta orain artean erakusten ari zen sendotasun hori erakusteko, baina gaur baloia asko ukitu ditu, baina aurrera eramaterako garaian ez du inongo zehaztasunik izan kroaziarrak, eta horrek logikoki edo Reala kondenatu egin du. Partida aurrera joan denean nik esango nuke pixkanaka Atletikek hobetu duela, geroz eta gehiago sartu du Reala bere arean, ez Realak eduki ditu une batzuk, baina ez Ander Barrenetxeak eta ez Take Kubok ez dituzte zulo horiek edo baliatu, bien ala bien norgehiagoka nahiko diskretua izan dela esan daiteke. Batetik Ander Barrenetxeak ezkerralde horretan ez dioia inoiz izkinekin, gainera partida hasieran atzealdean etengabe Javi Lópezi laguntzen ikusi dugu eta estaldura eginaz, eta erasoan ezin baloiak aurkitu eta hartzen zuenean ere Atletiken presioa ezin zuen gainditu. Benetan aipagarria da Atletik azken bi urte hauetan Ernesto Valverderekin goian egiten ari den presioa. Lehen urteko kopa egin batean horixe izan zen, gakoa edo hortxe egontzela esango nukenik, eta gaurkoan ere horrelako zer edo zer gertatu zaio Realari. Martin Zubimendi bera ia bakarrik izan da zelai erdian, eta Atletikek sekulako sendotasuna erakutsi du. Oian Sanzetek baloia hartzen zuen bakoitzean eta bira egiten zuen bakoitzean sekulako mina egiten zion Realari, eta 26. minutuan iritsi da Bilbotarren lehen gola. Lehen jokaldi batean Beñat Pradosek gurutzatu egi bota du baloia, baina jokaldia jarraitu du,
Nikok hartu du berriz ere Pradosi eman dio, Pradose berriz ere Nikori, Javi Lopezek hautsi du jokoz kanpokoa, esan gaurkoan Kanariarrak azteko moduko norgehiagoka egin duela esango nuke, erasoan Kamus ezin zuen irten, gero atzealdean ere horixe hemen gertatu dena ez, jokoz kanpoko hori hautsi, kontua kontu Nico Williamsek ezkerrez erdiratu du eta Oian Sanzetek goitik markatu ez Javi Lopezek ez du hautsi, baizik eta Javi Lopez irabazi egin dio posizioa oso errazei Oian Sanzetek, eta Atletiken lehen gola iritsi da horre, Realaren kolpe gogorra zen, baina batean norgehiagokaren gidoia nola zioan ikusita ere normala zen, ez? Atletiken lehen gol hori merezimendu oso sartu dute zuri-gorriek, eta gero partida aurrera joan denean egia da Reala apur bat gehiago ateratzen hasi dira, ausartago jokatzen, baina beste behin ere Mikel Oyarzabalen presentzia aurrian norgehiagokan kondenatu egin du ez horrek Reala. Mikel Oyarzabalen presentzia aurri horrek azken finean iruditzen zait ez dakit zer den taldearen sistema, dinamika ez dakit, baina Espainiako selekzioarekin golak sartzen ari da eta Realarekin ez. Eta hori Realarentzat oso albiste txarra da. Gainera ez dela golak sartzen ari bakarrik ez, zelaian ikusten da, saiatzen dela, presioan bera da gehien egiten duena, jokaldi edo baloitik aratagoko eta futboletik aratagoko gatazketan eta epailearekin, aurkariekin eta bera bai kapitain bezala ongi funtzionatzen ari da, baina gero hor konfiantzari gabe ikusten zaio, moralkin ikuste Juxamar da biela Mikel Oyarzabal azken denbora honetan, eta hori zuzentzen ez duen bitartean esan iruditzen zait Realak arazo handi badaukala. Ez aurrealde horretan atxeden aldira emaitza horrekin iritsi dira, gero bigarren zatian antzeko moduan hasi da Atletik dominatzen, baina oso kontrolpean zuten partida zuri-gorriek, egia da tarteka Barrenetxeak edo Kubo kontraerasoren bat hartzen zutela, baina orokorrean Realak apenas zapaldu du Atletiken zelaia, bi martxa gehiago sartu dituzte zuri-gorriek, eta hortxe egondagako askoz ere intentsitate gehiago sartu dio Atletikek norgehiagokari, eta Realak erritmo horretara ezin izan du jokatu, eta gainera erritmo horretara jokatzera behartu du Atletikek, eta beraz gainetik ez dugu esango, pasa zaiola ez emaitza azkenerako bat eta utsekoa izan da, baina jokoan gehiago, nabarmen gehiago izan dela bai. Partida aurrera joan denean, 60. minutuan iritsi dira lehen aldaketak, Takekubok eta Barrenetxeak utzi dute zelaia Realaren aldetik, Takekuboren norgehiagoka esan dugu, diskretu xamarra izan da gaurkoan, ez zuen bat ere testu inguru erraza, horre Atletikeko oso zulo gutxi utzi dizkio, barruraka sartzen saiatzen zenez, askotan Takekubok egaletikan egiten ditu jokaldiak, baina nik uste Imanolek apur bat barnek aldetikan edo sartzeko esan diola hor Atletikek zuloren bat edo edukiko ote zuen, askotan Ander Barrenetxearen gana ireki eta gero berak arriskua sortu nahian, baina orokorrean ez du bere eguna izan, ez da Ander Barrenetxeak ere esan dugu hasieran atzealdeko lan horietan ikusi dugunean hori etzen bat ere albiste ona Realarentzat, gero izkin egiten hasi denean eta nahiko kamuts ikusi dugu Ander, eta oraindik ere ez dago, iruditzen zait Jobe Espainolen aurkako norgehiagoka espejismo bat edo izan zela, eta horrela zaila izan hori da. Gero Atletikek ere aldaketa bikoitza egin du, Jalo eta Prados kendu ditu, Álvaro Jaloren norgehiagoka ez da ona izan, egia da hor erremate bat egin duela, baina orokorrean nahiko galduta ikusi dugu Atletiken fitxaketa berria, eta Beñat Pradosei txartela atera diote lehen zatian, aukera garbi bat izan du, bi aukera garbi esan nuke, orokorrean partida ona jokatu du, zelaierri horretan Galarretarekin batera jakin izan dute, nola eraman baloi aurrera eta nola egin min Realari, gainera baloia ateratzerako garaian eta oso ongi jaitsi da baloia jasotzera, eta bestalde batetik barkatu esan dugu, ez dugu esan Realaren aldetik Becker eta Brais atera direla, bien norgehiagoka
oso desberdina izan da, Bekerrek batetik Bartzelonaren aurka gola egitetik zetorren, gaurkoan ez du horretarako aukerarik inondik inora izan, kuboren egal horretan sartu du, eta beno, saiatu da tarteka, baina Atletik oso ongi zegoen jarrita atzealdean, oso sendo, eta Bekerrek ez du zulorik bilatzerik izan, eta Braisek, zelai erdian sartu du, Realakea barnek aldetikan min gehiago egiteko aukera zuen edo, nik egia esan Brais Mendes sartuko nukeen titular moduan, Imanolek egia esan gaur ez du bere gaua izan aldaketei dagokienez, eta nik Brais sartuko nukeen hasieratiko hamaikako horretan, baina azkenerako horixe, bigarren zatian irten da, saiatu da Realari zerbait ematen, baina ordurako Reala oso akituta zegoen, eta Guruzeta eta Jauregi atera dira Atletiken aldetik, Atletiken defenditu egin behar zuen, bigarren gol baten bila joatea ere posible zen, baina Realak ere bigarren zatian defentsan esango nuke sendotasun handi xamarra erakutsi duela, lehen zatian izan ez duen bezala, eta horre, Gorka Guruzeta gare azkanpotikan sekulako lan egin du baloia jaisten eta abar, eta Jauregi zarrek zelai erdi horretan ongi eutsi dio, ez Atletikek nahi zuen oreka horri aldaketa hauen ostean ere ez da asko aldatu norgehiagoka, egia da Atletikek Realari eman diola baloia, askotan txuri urdinak saiatzen ziren aurrera joan, area barruan sartu, baina inongo arrakastari gabe, eta 70. minutuan iritsi da Atletiken hirugarren aldaketa, kasu honetan Oian Sanzet atera du Unai Gomez sartzeko, Oian Sanzet sekulako unean dago, erdi punta horretan oso nagusi da, jokalari altua da, indartsua, horrez gain baloiarekin sekulako kalitatea dauka, edozein distantziatatikan baloia hartzen duela ere sekulako potentzia dauka arean sartzeko, eta gero gainera buruz oso ongi doan jokalaria da, eta gaurkoan hain zuzen ere gola horrela sartu du merezitako txaloa, jaso ditu San Mamesen aldetik, eta benetan Unai Gomez Oian Sanzet egiten ari den denboraldia ikeragarria da, eta behar ordez Unai Gomez sartu da. Beti esaten da, ez? Unai Gomez behar bada gehiago dela bigarren zatian sartzeko jokalari horietakoa, ez? Lehen zatian askotan kosta egiten zaio, fisikoki ere ez delako behar bada jokalari indartsu bat eta abar, bigarren zati horretan Atletiken oreka horri ongi eutsi dio, erasoan ere, egia da ez duela asko parte hartu, bera atera denean batez ere jokoaren ekimena Realak eraman duelako, baina orokorrean Unai Gomezek ongi eutsi dio Atletiken jokoari eta sistemari, ez. Gero partida jada joaten ari zen, Reala etzen inongo aukerarik sortzen ari, eta Javi López kendu du haien sartzeko. Iruditzen zait Javi Lópezek ez duela partida ona egin, batetik Sanzeten golean nik uste gehiago jauzi egin zezakeela, nagusitasun handiegiarekin irabazi dio Roianek, eta gero gainera erasoan Kamut Xamar hasieran ongi atera dituela baloi batzuk, atzealdean Iñaki Williams nahiko kontrolatu eduki duela, baina bestela erasoan Kamuts baloi banatuetan ezin irabazi, buruz ere goitikan oso nagusi izan zaizkio aurkariak, eta bere ordez haien sartu da, haienek bai eman dio sakontasun gehiago Realari, eta haienekin eta Braisekin zelaian Realak beste itxura bat eman du, ez asko zobea, baina bai beste itxura bat, eta lengoan Bartzelonaren aurkan gehiagoka oso ona egin zuen, gaurkoan jokatu dituen minutuetan nik uste ongi bete duela haienek, eta hori garrantzitsua da Realarentzat. Gero, 77. minutuan, Iñaki Williams eta Iñigo Ruiz de Galarreta kendu ditu, Ruiz de Galarretak txartela ikusi duain zuzen ere aldatu baino minutu bat lehenago, Atletikentzat estandarte bada, Iñigo Ruiz de Galarreta, zelai erdi horretan sekulako kalitatea dauka, pausa ematen dio jokoari geldialdia, gero sekulako gaitasuna dauka baloia aurrera eramateko, horrez gain borrokalaria da, asko sartzen da, indarsua da, eta alde horretatik Atletikentzat ezinbesteko jokalaria, eta Iñaki Williams ez zer esan, gaur tarteka Valverdek normalean egiten duen moduan Niko eta biak aldez aldatu ditu, eta esan gaur Iñakik ez du behar bada bere gaua izan, baina beti hortxe, Realako atzealdeari burua usteak sortzen, egal horretatik sekulako
abiaduran, beste galean hartzen zuenean ere, eta bai, Iñaki Williamsek partida ona egin du, eta Berenguer eta Ander Herrera atera dira hauentzat ere, zen testu ingururik erosoena, Ander Herrerarentzat bai, hor zelai erdian, hori mantendu behar zuelako, Atletiken oreka hori, Berenguerrek ez du gauza handirik egiteko aukerarik izan, hor aukeraren bat edo izan du, baina bestela ez, eta horixe, eta minutuak aurrera joan ala, Reala pixkanaka jaisten ari zen, ikusten zitzaien txuri urdinei aukera garbia sortzeko gaitasunik ez zutela, Elustondo atera du gainera, Jon Aranbururen ordez, Jon Mikel Aranbururen orgeiagoka gaurkoan ikusi da ez, oraindik ere falta zaiola zerbait Bartzelonaren aurka partida ona jokatu zuen, baina gaur Iñaki Williams bezalako, Nico Williams bezalako izar bat izan du aurrean, eta hor dezente kostatu zaio ez, Jon Mikel Aranbururi eta bere ordez Aritz Elustondo atera da, esan berdintzera zoazenean ez dut ulertu osongi Aritz Elustondo zergatik atera duen, baina hor ikusten da Sadikekiko konfiantza urri xamarra duela Imanolek, eta ikusiko dugu zer gertatzen den urtarrileko merkatuan urrunera joan gabe jokalari edo aurrelari nigeriarrarekin. Horrelaxe amaitu da norgehiagoka, egia esan aukera gutxiko norgehiagoka, Atletikek bere aukera baliatu du, horrez gain gehiago izan da, intentsitate gehiagorekin jokatu du, eta Reala zer esan, gaurkoan partida txarra izan dela, orokorrean hartuta, baina hemen betikoa da ez, kritika ugari egon dira, baina Bartzelonaren aurka ia dena loreak ziren. Beraz, zaila da, futbola horrela da, kirola horrela da, orain akatsetatik ikasi beharko du Realak, eta ostegunean beste norgehiagoka garrantzitsua dauka Ano eta Ajaxen aurka, bai edo bai irabazi beharrekoa. Hauxe beraz esan beharrekoa, aurrengoan gehiago izango duzue, bitartean izan agur.